Gaur, bidaia agentzian. Hombre, bikote! Kaixo! Zer moduz? Ondo, eta zuz. Ondo, zuek ere oporretan zoazte? Bai. Aha. Bai. Eta nora zoazte? Bueno, kruzero bat hartu dugu. Ah. Bai. Naizu Ze ondo. gurekin etorri? Ez, ni beste plan bat dauk. Beste plan bat. lastima. Bai. Bueno, Bueno, ondo pasa. Berdin, ondo pasa. Beste bat arte. Beste bat arte, gero arte. Vale. Agur. Kaixo. Kerman naiz. Ah, Kerman. Gogoratzen altzara nirekin? Bai, txanda eskatu. Daukazu momentutxo bat hitz egiteko? Bai. Informazioaren bila nator, oporretara juteko. Bai, eta idiaren bat baukazu? Ez dakit. Zuk ze uste duzu dela ona garai honetarako neguan joateko? Bueno, pues zenbat personatzate edo zenbat jende joateko? Lagun bat eta biok izango gara. Bizarete. Bai, bueno, laguna adizkide, bakarrik. Vale, adizkide. vale. Badaukazu bi asterako eskaintzarik? Bai, badaude eskaintzak. Ze fetxa dauzkazu gutxi gora bera? Ba, begira, martxoa... Bai, martxoaren 7tik 21 batera, Eta ze gustatzen zaizu ikustean joaten zen destino hirietan? Ba... Adibidez, ez dakit, mendian edezun, zerbait kulturala hiriren bat. Beitu, nik argi daukat toki exotiko bat nahi dudala. Hizkuntzarik edo kontrolatzen duzu? Momentuz euskararekin nahikoa. Bai ez erako galderetan, adizki trinkoak erabiltzen baditugu, ba erantsiko diogu aurretik. Badaukazu tartetxo bat nirekin hitz egiteko? Baztertzekoak izango dira horren bestez, daukazu tartetxo bat nirekin hitz egiteko? Erako galderak. Zer iruditzen zaizu Mexiko adibidez? Mexiko, oso ondo. Hori bai, bideia izango da oso luzea, ez? Luzea. Euskal Herritik zuzenean Mexikora zaila, ez. Madriletik atatzen die, hegaldik eta gutxi gora bera die, 10 ordu edo 11 orduko hegaldik. Madrildik. Orduan hegazkinean, joango naiz. Bai, hala beharko du. Bai, beste aukarik ez daukazu. Bueno, Madrildik Mexikora hegazkinez, baina hemendik Madrilera nola joango naiz? Ba, aukera asko dauzkazu, daukazu adibidez autobusa, trena, eta azken aukera bezala zure kotxean. Orduan nire autoan, Nahizun bezala. nire autoan argi. Eta gero han, aireportutik urruti dago hotela? Ba, gehien bat zango jozu ordu bete 2 ordu. Taxiz jungo naiz? Ez, baina bidaia sartu daukazu trasladoa, bai irterako eta sarrerakoa. Baina ni nahiago dut taxiz, ni bakarrik bai, taxiz. Oia zure aukera. Eta, Hondartza urruti dago hoteletik? Ez, bertan daukazu. Ba, orduan oso ondo, banoa, Mexikora. Vale, ba. Mila esker. Garraiobidea adierazteko oroar, zerez kasua erabili ohi da euskaraz. Mexikora hegazkinez joango gara. Hotelera, taxiz joango da Kerman. Nola nahi ere, garraiobidea zehazten dugunean, non kasua erabiliko dugu. Kerman bere autoan joango da. 8etako autobusean etorriko gara. Ze ondo, azkenean Mexikora noa, txapela buruan, eta ibili munduan. Han, hondartza, eta eguzkia, berotasunatz, eta neskatilak. Gaur Kermanekin besteak beste ikasi dugu bai ez erako galderetan adizkit trinkoak erabiltzean aditzari ba erantzi behar zaiola. Ba daukazu tartetxo bat nirekin hitz egiteko, honelaxe galdetuko genuke. Eta bestetik, garraiobideak adierazterako orduan oroar zerez kasua erabiliko dugula ere ikasi dugu. Kerman, hegazkinez joango da Mexikora, edo trenez, edo autobusez. Baina kontuz, garraiobidea zehazten dugunean, orduan non kasua erabili behar dugu. Autoz etorriko gara, baina Kermanen autoan. Edo, autobusez joango gara, baina 8etako autobusean. Argi geratu da berezketa hori, ezta? Badakizu, honekin edo arekin, baina egin.